olatuen bidez energia lortu daiteke jadanik Mutrikun. Sistemaren funtzionamendua nagusiki, olatuak aireari eragiten dion presioan datza. Hala dike barruan 16 aire kamera daude. Olatua heltzen denean, ura kameran sartzen da, eta barruan dagoen airea konprimitu ondoren, goiko aldeko zulotik irteten da presio handiz. Konprimitutako aire horrek turbinari eragiten dio, eta aldi berean alternadoreari birarazten dio. Hala energia elektrikoa sortzen da. Olatua aldentzen edo ateratzen denean, aldiz, aipatutako zulotik airea zurgatzen du, eta turbinari eragin ostean energia elektrikoa sortzen du berriz ere. Horrelako ezaugarriak duen planta bakarra da munduan. Lehena izango da Espainian eta bai Europa kontinentalean ere sortuko duena energia elektrikoa olatuen bidez eta elektrizitate hau sortutako elektrizitate hau bideratuko duena sare elektrikora. Mutrikuko olatuen energia ustiatzeko instalazioa merkaturatze aurreko planta da eta haren helburu nagusia da horrelako instalazioen bideragarritasuna probatzea eta ezagutaraztea energiaz hornitzeko iturri gisa. Gutxi gora bera sortuko du elektrizitatea da energia ba hornitzeko 300 familiaren kontsumoa urte batean. Era berriztagarri eta garbi horretan sortuko den energiari esker urtean 600 tona CO2 ez aireratzea lortuko da basoko 60 hektarearen ingurumen onuraren baliokidea.